Kaixo artistak, gaur azalpen testuak zer diren eta nola egiten diren ikasiko dugu. Baina, zer dira azalpen testuak? Hauek zerbait nola funtzionatzen duen edo zergatik gertatzen den azaltzen duten testuak dira. Gaur, bi adibide ekarri dizkizuet emozioen inguruan eta animalia baten inguruan. Etxe eulia. Baina, pilo bat adibide izango dituzue lehen hezkuntzarako hementxe gai desberdinekin. Izan ere, animaliak gaia aukeratzen baduzue, pilo bat animalia adibide agertzen dira Mantagorri Berriako aldizkarian agertutakoak. Beraz, nolakoak dira azalpen testuak? Haiek normalean 3 atal dituzte. Alde batetik, sarrera, non gaiaren aurkezpena, definizioa eta informazio orokorra agertzen den, bestetik garapen bat, non eskeman idatzitako ideia guztiak garatzen diren, eta ideia bakoitza paragrafo batean idazten den, eta azkenik ondorio bat, esandako guztiaren laburpena. Hori emozioen atalean argi eta garbi ikusten da. Sarrera hementxe, gero gai desberdinak ondo azaltuta, eta azkenik ondorio bat. Ze moduz? Horrela ulertzen duzue? Animalien adibide hau hartuta, sarrera eta garapena argi eta garbi ikusten dugu. Baina, non dago ondorioa? Agian justo sarreraren amaieran zeo zer jartzen du horren inguruan, edo agian ez dago ondoriorik, ezta? Baina, argi eta garbi agertzen dira puntu guztiak. Non bizi den, nola moldatzen den sentitzeko, nola ugaltzen den, eta ze harreman duen gizagiokin. Kasu honetan, emozioen kasuan, tristura, poza, beldurra eta zerrea azaltzen dira, eta gero ja ondorio bat ere agertzen da. Ze modu? Horrela ubertu ulertzen duzue? Gogoratu, pilo bat adibide dituzue zait honetatik ateratakoak, beheko partean eukiko dituzuenak, eta irudia hau erabilgarri egiten bazaizue pasatuko dizuet. Ez dakit zein iturria den beste leku batetik atera dudalako, baina jabea, hor baldin bazaude, aipua egingo dizute, nola ez, eskerrik asko, eskema polita hau, sortzeagaitik. Artistak beste bat arte...